Kaixo neska mutilak, hau da Gazteon kasetaren bideobloga. Gaur, zinemaren historia aldatu zuen pelikulari buruz hitz egingo dugu. Soilik aipateko dizkizut 3 hitz. Maitasuna, iceberg eta itsasontzia. Gaur Titanic ezagutuko dugu. Titanic pelikula 1997an estreinatu zen. Bere arrakasta itzela izan zen, 11 Oscar irabazi baitzituen. Titanic ikertzeko eta gertutik ikusteko, James Cameronek, filmaren zuzendaria, benetako espedizioak egin zituen, eta horrela itsasontzi horren ezaugarri guztiak bildu zituen. Titanic pelikula eta gero, Kate Winslet eta Leonardo DiCaprio mundu mailako izarrak bihurtu ziren. Balzenekien Titanic filma egiteko Titanic itsasontzia sortzeko baino diru gehiago erabili zituztela? Hain zuzen, Titanic pelikula egiteko $200 milioi erabili zituzten. James Cameron, filmaren zuzendariak, 12 espedizio egin zituen. Oso pelikula dramatikoa eta erromantikoa da. Eta pelikula honetan oso esena simbolikoa dago. Milioika pertsonek errepikatu izan dutena. Jack eta Rose itsasoaren proan daudenean. Esena hau zinemaren historian sartu eginda. Eta bitxikeria bat. Pelikula filmatzen ari ziren bitartean, aktore askok hipotermia izan zuten. Hotza handia zegoen, temperaturak oso basuak ziren. Zuk Titanic filma ikusi duzu? Zein da zuk gehien gustuko duzun partea? Hasieran biok elkar ezagutzen dutenean, elkarrekin maitemintzen direnean, ala itsasontzia behin betikoz ondoratzen denean. Titanic filma oso tipikoa da, baita oso arrakastatsua ere. Hau izan da Gazteon kasetaren bideobloga, beti bezala eskerrik asko eta laster arte!